Opa Xavier, Eixo! menari gara korrika kantuak errepasatzen, eta bideo horretan, Eganek egin zuen bere garaian, 80. hamarkadan, korrika kantua, Eganen kantu zerrendan kantu importante bat, eta historiarako geratu den kantu bat, ez? Bai, nahi gabe, intentzio, irauteko intentzio baina hartu ginean kanta poli bat Robert Palmerena, gaina tirolesa da zaukan, da, karo, ni tirolesakin zaiten txan da, kanta egokiak, eta tirolesakin gertatzean, dena hor zatuztela, kilometroak ibilaldia, eta ara, euskaraz, Nafarro, Oinez, Herri Urratxak, batekinik takorrika, danak osartzen itxean, letrari oso, kantua oso ondo aukeratuko izenan. Ika ipatu dituk, ez, bere garaian, kilometroak, Nafarroinez, Ara Euskara, Herri Urrats, bateginik, horrelako ekimenak oso importanteak ziren Euskara bultzatzeko eta suspertzeko, eta korrika bezalako ekimen bat ere, herriz herri egindako bide hori, ere importantea, ez, kantu bat merezi zuen ere, ez? Karo, urtean zehar gauzarko dituan, baina danak, herritik gana aterata. Ordu arte gatxaudean, dena goiti bera. Dena goiti bera hau inberda, da goitik agintzen zuten, eta guinean arkume pesela denak. Baina, herria zizan konturatzen, herritik sortu behar dala asuntua. Eta, nipentzio da, goiti bera edo baitik gora. Zego beti gora inberdala. Kantak aipatzen du, horregatik herriko ekintzak ez, herriz herri egiten diren gauzak importantea zirela, eta aipatu behar da ere, garai horretan, euskal musikak ere, 80. hamarkada horretan suspertze handi bat izan zuela, eta bide horretan ere euskararekin bat egindako bide bat badagola, ez? Bueno, gu hasi ginen ja, intentzio horrekin hasi ginen, Azpeitir etortezian Manezer eta Alcatraz eta da, Madridik etortezian konjuntuak eta hemen euskara zin berrazeok. Hain esaten Iruitamarrean, Iruitamarrean hondik anatxodan, empainales esaten, empainales. Eta, gara hartan zaudan, ez doka mairu, eta, bueno, egituan, itzulpen batzu zeatik bitezetik eta holaxea zinen, euskara bultatzeko. Herri bakoitzan urratsak behar dira, ez? Herri batzutan erresago izango da besteetan baino kantuak esaten du ere, ez? Alperri dela ikastoletan erakustea, gero kalean egiten ez bada, ez? Esaldi hori ere oso importantea da kantuan. Nik erdeaz ikasi nian, jesuitetan da nauk eta eskuntza guztia erdeaz nian. Eta kostet ezitek, konversazio sakon bat, euskara ziteak faltazizteak. Eta erdeaz saltatziat. Hori neu gartoi aitortzen diat eta damu ez daukat. Baina ETB ikustek eta horra saltzen jendia, jende normala, biba zueken adibidez, nola itzeiteun euskeraz jendiak, ni arrituta galtzen hau. Ni horra itzengoan unik, nina itzen baino kantau. Kantuaren beste parte importante bat, justu letra ez daukan zati bat da, ez? Ire agotxa horra gatzek tirolesana egiten. Bai, noldik dira. Ota. Robert Palmerreko zon ditezean, eta hori, izan gaitu, dana harrapau. Geu sortu, ez, baino, beste harrapau. Harrapau eta zabaldu, ez? Jendeak saiatzea hori, estribi hori kantatzen, baino hau txalko behar da hortako. Teknika dek. Esango nuke kantu batzuk, ekimen berezietako kantu batzuk, desagertzen direla ekimena amaitzen denean. Herri Urratseko kanta urtero bat dago, baina hurrengo urtako ez da entzuten, beste berri bat dagoelako eta hori, baina badira kantu batzuk irauten dutela denboran, eta esango nuke Eganen korrika kantua oraindik ere entzuten denen dantzaldietan eta txotnetan, eta hori jendeak gogoz kantatzen duela, ez? Kanta horregia horretik lan hain dezaukan, Robert Palmerre kantatzen zian da, bedek lan hain zian, eta orduan gu hori aprotxatuz, erdilanak eta gure erdilanak, zehozegatik kanta politiak irauten die, dielako ondoindakoak. Eta bide hortan aipatu ditake Eganen musika bidea euskarari lotute egondala ezinbestean, atzerriko kantu ezagunen moldaketak ekarri euskarara, eta gureak barien bezala guk ere barneratu, ez? Hizkuntzak ere egiten duelako hori, ez? Kanpotik etorritako zerbait gurea sentitzea.
guk iten duna guan, ja, aurretik indako lana, adibidez, kantante honak eta kanto politiak indako lana aprotxatuz guria esarri. Eta orduan, lan erdia indaugak, azteako. Bakoitzak sortu ordunean, hor lan asko zeok. Gaurko egun hauetan, Davideak, ointzeok, eoz zein ezaukak, iristea eozein tokita. Eta, egun nahi bak bentsat. Leheno, zertzauen, irratia. Nire balatzen da, guazi genien, irita barrian, bitoko aizko gongoituan azpeti osoan. Bitoko disko. Osa, jendian ez jakintasun hauan, armena, irratian entzutezun bagarrik. Jo, asko esatzen, gu kuinin kantakatzen joan da, jo kuinin entzutezun da, hau eganena, jendien ez jakintasunak, ja almenatzeok, eozer inor, eozin tokitari izteko. Kantura hueltatu, aipatu behar da, kantuan ere aipatzen da momentu batean, arrokeriak eta alderdikeriak alde batera utzita, ez? Garai hortan ere, euskara hor zegoen suspertze horretan, eta interesak ere baziren, alderdien aldetik ere, ez? Bai. Gau, jatik oiniz, ez dik pentseu egiten ez, hori gertatu lizteken. Gu huintxan etu bera kantatzea eta etxikoan utzi kantori kantatzen. Osa, oindikan ez zagon onartuta, nun behiten, ez zagon onartuta, korrika bat. Oin bai. Baina, gauzak hame poliki jundituk. Poliki, behar baino, poliki jo. Xabi leheno aipatu dugu, 70 urteak betetaia da, baina hortengo korrikan ere metro batzuk egiteko prest. Zausti pasako, petzatzeriat. Eta, ingo eskiau. Hola, gaina, nik 6 kilometro eskiatu oinez, eta igual korrika 3 bat, gani txiki, Forma noa indik. Ba, eta... Bai, fizikoki eta hautsan ere, ikusi dugunez. Berko mantendu da hautsa, biztela jendia ahaztuitek. Eta jendia ez ahazteko, kantuani berdi. Oso no xeber, mi esker, gozatu dugu kantuarekin urtetan, zurekin ere gustora egon gara, eta korrikan ikusten gara. Aber ikusten gehan. Mi esker ba. Korrikako baz, iritsi arte, gure herriko helmugara, ta horretarako lehen urratsa, indartu behar euskara. Holalai, holalai, holalai. Korrika goaz, iritsi arte, gure herriko helmugara. Horretarako lehen urratsa, indartu behar euskara. Alperrik handa, ikastoletan, hizkuntza bat ikastea. Gero kalean, geure artean, inoiz egiten ez bada. Horregaitik herriko ekintzak, noizean behin esnatzeko. Hain beharrezkoak baitira, nahiz izan batzu aurkako. Ia segiban, irentsi arte, kilometro, gure herriko bide guztiak, nahiz korrika, nahiz geldixo. Kilometroak, ibilaldia, eta araba euskaraz. Nafarroa hoinez, herri urratsak, bat eginita korrika. Ekintza hauek, eta euskara,
alderdi denen gainetik, protagonismo, tarrokeria, alde batera utzirik. Horregaitik herriko ekintzak, noizean behin esnatzeko, hain beharreztuak baitira, nahiz izan batu aurkako. Ia segiba, irentsi arte, kilometroz kilometro, gure herriko bide guztiak, naiz korrika, naiz gelditxo. Korrika! Korrika, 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 korrika.